Kaixo, gaurko platera oso mediterraneoa da. Batez ere Grezian eta Turkian jaten da. Musaka. Lehenengo baratxuria. Baratxuria botako dugu zartai baten olioarekin. Eta bitartean bazen txampiak moztea. Baratxuria ja zuritzen ari da, orduan txampiak gehituko zugu zartaia. Eta hor bertan eguna da gatza gehitu eta soja texturizatua. Lehorra dago guzti gabe, baina hemen ja hidratatuko da. Hor bertan botako dugu pistoa. Eta azkenik tomate saltza. Hor bertan ur pixkat botako dugu. Eta utziko dugu hemen erregosten 5 minutu. Bueno, ja 5 minutu pasa dira eta orain nahi dugu pixkat loditu. Hau nahi dugu pixkat loditu. Hortarako hemen daukat maizena. Eta ur hotz pixka batekin maizena ezingo dut. Ya está. Bale, eta ordu norain botatuko izanea eta botako ez dena, baina hasiko naiz botatzen eta ikusiko du nola lodituko den. Maizenarekin pixka gehiago eta ikusten duzuen nola loditzen den rellenoa. Bueno, badegu ja rellenoa prest. Eitzaliko dugu sua eta orain musaka prestatuko dugu. Bueno, alberginea, erditikan moztuko dugu eta gero serrafinetan moztuko dugu. Gure, bandeja eta tingo guna da berenjena jarri. Daukagu hemen gatza bat, gatz pixka botako dugu eta rellenoa. Rellenoa zabalduko dugu. Berriz. Eta beste kapa bat jarriko dugu. Beste kapa bat. Rellenoa. Badegu, hau prest. Hau labean sartuko dugu gutxienez ordu bete. 180 gradutara. Ordu bete pasa da eta ikusi gure musaka. Ordu orain hemen daukat gazta mozzarella veganoa eta ordu nengo duguna da gainetikan botako dugu gazta pixka. Gazta ordez, adezue bexamela bota. Baina nik momentu enten nahiago dut hau erabili. Hemen daukagu ja
gazta veganoa. Eta orduan egingo duguna da berriz sartuko dugu labera 10 minutu. Gainetikan bota diogu gazta veganoa eta hemen daukagu emaitza. Hor egin.